Hola, ¿qué tal? Kaixo, egunon, zer moduz? Ziurazki pentsatu duzue, baina zer ari da emakumea honela jantzita. Kontua da, espaziko misio batetik natorrela. Espaziala eta gainera berezia ere, espeziala ere bada, ez dakit konturatu zareten, baina 2040an Martera helduko gara. Eta beraz, espaziko misioak egiten ari gara, misio bereziak, Marte inklusiboa izan dadin lehen minututik. Hau da, lurralde horretan lanean ari gara, lehen arranpak egiten ari gara, eta ez dira ohikoak, ez da? Aldapa pixka bat izan arren inklusiboa naiz, eta irisgarri ere, bai, hau ez da horrela, Marten guztia irisgarri izango da, pertsona guztiak bertan ibilializateko, aukera berdintasunean. Eta Marten zinema sariak ere emango ditugu, eta hor ere aldapa bat izango dugu, izan ere nik uste dut, martziarrekin, haiekin ere, zazpigarren arteare egingo dugula, ezta? Eta sariren bat ere lortuko dutela. Are gehiago, medikura joatean pantailatxo batzuk egongo dira, batez ere okuslistaren gana joaterakoan, eta horre ere txandak ikusiko ditugu, ez da pitido edo soinu bat izango. Ze horrelakoetan, Marten ondo hitz egin behar dugu, ezta? Orduan, nori demonien tokatuko zaio, nik ez dut ez ere ikusten, ezta? Marten ez dira horrelakoak gertatuko. Eta garraio publikoan, geltokiak erabat irisgarriak izango dira. Hau da, ez da, kontua ez da izango, bagoi batera igo, eta hor, gurpildun aulkiaren zeinua edo ikurra ikusi, baina gero eskailerak igo berri izatea, hau ez da horrela izango. Eta bagoira egotzerakoan, inork ez zaitu epaituko, zuk eseritzeko aukeratutako aulkiagatik. Nire kasuan adidez, Madrilen, eserlekuak, erreseratuak, berdeak dira. Barkatu patibaren naiz, ez du nire burua aurkeztu, gaurkoan astronauta naiz, eta nik albinismoa dut. Zer ez nahi du horrek? Ikusmen desgaitasun bat sortzen duela, horretek ez badaki. Eta beraz, eserleku horietan esertzen naiz batzuetan, baina jendeak esaten du, ai begira emakume horri, zer ari da hori egiten, atzerritar hori, zer ari da eserleku hori hartzen, ez da berarentzat. Ikusi zertan ari den. Emakume barkatu, baina mesedez, enazazu epaitu, zekar, uste dute unibertsoko masterrak direla, ez dakit pelikula hori ezagutzen duzuen, eta horiek erabakitzen dute nor eser daiteke nor eta nor ez. Eta Marten, film bat aurkezten dugunean, martziarrez esango nuke, izango ditu azpitituluak hasieratik, hemen noski gaztelania dugu, eta askotan, pelikuletan ez da azpititulurik jartzen, baina Marten ez. Marten azpitituluak jarriko dira, eta hori eskubide bada, eskubidea dugu guztiok kulturarako. Izan ere, ekitaldi guztietan zeinu hizkuntzako interpreteak izango ditugu, Marteko zeinu hizkuntzan noski, eta gainera mundu guztiak ezagutuko du zeinu hizkuntza, estatuko hizkuntza ofiziala izango delako, eta mundu guztiak ezagutu beharko duelako zeinu hizkuntza, katalogoak, liburuak, guztiok dugulako eskubidea, edo zertaz, enteratzeko edo jakiteko. Eta, nik etxean, lan batzuk egin ditut, eta nire gomendio da ez egin erreformarik etxean. Izan ere, nire etxean gelditu nintzen, eta ezin duzu imaginatu haze drama izan zen, baina heldu naiz, ez da zertatzen. Eta nire etxean, argiztapena oso kaskarra zen, sukaldean adibidez, behin gertatu zitzaidan, iritsi, eta lurrean, mantxa bat ikusi nuela. Eta niri animaliak ez ezkit bat ere gustatzen, satx bat ere ikusi nuen, eta esan nuen, baina hori zer da? Ez da labezomorro bat izango, baina zer da hori? Eta nire aukera izan zen, Valentziako lagun bati bideodeia egitea eta esatea zertzen, baina noski nire lagunak ez zuen ikusten esatezean gerturatu, baina nien nintzen aurkezten, hau zertzen. Eta Madrilgo lagun bati ditu nion, eta santzian, etorriko naiz, lasai. Eta lagun hori, hausartu zen, bai, saiatuko naiz, gerturatu zen, pixkanaka, eta berak ondo ikusten du, eta konturatu zen piper bat zela. Pasaren egunekoa, eta hortxe zuen izatxa noski, eta horregatik oso garrantzitsua da, etxe bizitzak ere irisgarriak izatea. Baina hemen ikusten dut jende asko dagoela, eta gustatuko litzeak galdetzea, ea zer egin dezakegun Marte inklusiboa izan dadin. Ez dakitakean misio berezirik egin dezakegun, zer hobetu dezakegun,
Martera esportatzeko. Mikrofonoa badugu, ez dakit norbaitek proposamenik duen, mesedez, ahotsez esan, ze agian ez dut ondo ikusiko. Agian zuek bai. Norbait animatzen alda. Hitz egitera etorri gara, ez da, inklusioari eta lurralde inklusiboa buruz hitz egitera. Oraindik ikusten dut nahiko hotz zabiltzatela, nahiko lokartuta, nahiko lotxati. Tira, ez kezkatu, horretarako gaude hemen. Garrantzitsua da, hauxe bera lortzea, inklusio handiagoa, lurralde irisgarriak, inklusiboak lortzea, hain zuzen ere, arrakalak moztu ahal izateko, eta horrela guztiok aurrera egingo dugu gure ametsen alde. Beraz, ni naiz bakarrik egongo hemen, eta mesedez eskatzen dizuet, eskatzen dio Joanes segurolari nirekin bat egiteko. Esango nuke, areto guztiak bezala, nik ere bat egingo dudala misio honekin, Pati astronauta. Beraz, gerrikoa jantzi eta ekingo diogu. Bueno, también no vamos a estar solas. Egia da, ez garela bakarrik egongo, izan ere, ekitaldi honetan bikide ditugu, hori da, zeinu hizkuntzako interpreteak ditugu, gaztelaniazko zeinu hizkuntza, ja martziarra esan dut, baina Janire eta Nekane, hori da. Orain, eseri egingo naiz, arraro xamarra da, astronauta jantziarekin agintaria iditzea, beraz, arraro xamarra izango da momentu hau, baina hau kenduko dut. Eta egun on guztioi eta ongi etorri 6. inklusio jardunaldira. Gaurkoan, lurralde inklusiboak izango ditugu hizpide, Patik aipatu duen moduan oraindik ere asko dago egiteko, eta gaur denok ikastera, hausnartzera eta pentsatzera etorri gara. No sé qué has dicho, pero vale. Zu, baina ondo da. Martziarra nik uste dut hobeto manteratzen dut dela euskara baino. Bai, martziarra bai, baina bai, zu lasai, leister nator, bestela hau argazkirako ez da ondo geratuko. Bai, 2. urte ez etorri zara, ez da? Bai, hori da, urriko kongresuan egon nintzen, eta orain zuekin nago, listo, presnago aurkezle izateko. Beraz, ongi etorria emango dizuegu guztioi, egunon, esan bezala. Hau esan alduzu, euskaraz esan duzunez ez dut ulertu egia esan. Osando. Egunon guztioi, ongi etorri ematen dizuegu Euskadiko inklusioko 6. jardunaldira. Lurralde inklusiboak eraikitzeko politikak du izenburua. Europa jauregien gaude, Gasteizen, eta pozgarria da zuekin egun hau partekatzea. Ere biziko garrantzia du lurralde inklusiboa eraikitzeak. Gaurko jardunaldiari ofizialki hasiera emateko, Maider Etxebarriari, Gasteizko alkateari eskatuko diogu estenatokira igotzeko, nahi duzunean mesedez. La verdad es que sí, se hace raro este trayecto. Arraro xamarra da bide hau egitea. Egunon guztioi, lehenik eta behin, eskerrik asko agintariei, eskerrik asko gonbidatu guztioi, profesionalei, eta gaurkoan hitz egingo duzuen guztioi. Niretzat ohore handia da, alkate gisa, honelako jardunaldi bat ospatzea hemen, Europa jauregian, zoragarria da. Eta gainera nahiko garrantzitsua da niretzat, izan ere aurrekoan hitz hauek prestatzen ari nintzela gogoratu nuen duela 3 urte, alkate hautatu nindutenean, Idoia Mendia garai hartan lehendakari ordea zenarekin jardunaldi hau aurkezteko. Nik alkate gisa egindako lehen jardunaldi edo kongresua izan zen, eta sekulako erronka handia izan zen, baina baita ohore handia ere momentu hori partekatzea, eta oraingoan ere zuekin partekatzen dut momentu hau. Egia esan, ohore handia izan zen, eta harro sentitu nintzen, izan ere gai hau landu beharrekoa da, eta lehen kongresua izateko, uste dut, harro sentitzen izela inklusioa landu izanaz, gizarteratze hori, desberdintasunaren aurkako borroka hori. Egia esan, atzera eginda, egia da 3 urte hauek oso azkar
igaro direla, eta ez garela konturatzen zer bizkor igarotzen den, baina gauza batek berdin jarritzen du. Gure konpromisoa, ez da gure edo departamenduak, sailak duen konpromiso hori. Hain zuzen ere, gizarte arloan, bai Eusko Jaurlaritzatik, bai Arabako Aldunditik, bai Vitoria-Gasteizko udaletik. Izan ere, inklusioa ez da kontzeptu bat, ez da ongizatearen hitz huts bat, izan ere, egoera zaurgarrian dauden pertsona horiei ere babes egitea da, baina erakundetatik jokabide kode bat ere bada, bete beharrekoa, eta esan bezala oso harro gaude, eta ikasten jarraitu nahi dugu. Horregatik, argi dago erakundeek eta mundu profesionalean zein pertsonalean eragina izan dezakegula, egoera hobetu dezakegula, eta pertsonen bizitza aldatu dezakegula. Erabaki publikoek, hain zuzen ere, erabaki horiek kudeatzen ditugun arloetatik, funtsezkoak dira pertsona askoren bizitza hobetzeko. Eta hildo honetan egin behar dugu lan. Politika publikoek kohesioa sortu behar dute, gizarte kohesioa noski, baina batez ere desberdintasunak ekidin behar ditugu. Horretarako hainbat neurri hartu ditzakegu, lan arloko aukera berriak sortzeko eta konfiantza hori berreskuratzeko. Gainera, esparruak eta guneak ere sortu behar ditugu. Irisgarritasuna hobea izateko, hain zuzen ere, elkarren arteko bizikidetza lortu ahal izateko. Esan bezala, gaurko jardunaldia irekitzeko, adierazten nahi dut nire konpromisoa. Egia esan, nire erabateko errespetua duzue gaur parte hartuko duzuen guztiok, eta espero dut gero tartetxo bat izango duzuela gure hiri jasangarri honetaz gozatzeko. Gero gainera aukera izango duzue Jon Kepa Zarrabe entzuteko, haren hitzak entzuteko, Gasteizko udalaren erabateko konfiantza duen pertsona bada, eta gogor egin du lan, hain zuzen ere plan orokor bat lantzeko. Eta ondoren azalduko digu nolakoa izan den, hain zuzen ere, hiri ordenantzako plan hori, ezta? Eta azalduko digu nola zabaldu dezakegun hiria eredu jasangarriago batera, guztiok leku bera izateko. Besterik gabe, eskerrik asko gonbidapenagatik eta egun ona pasa, eskerrik asko. Pues muchísimas gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea, eta jarraian hitza emango diogu Gorka Urtaran, Gizarte Politiketako Foru Diputatuari. Eskerrik asko, Pati. Eskerrik asko eta egunon guztioi. Aldundiaren izenean benetar plazer bada horrelako ekitaldi batean parte hartzea. Lehendabiziko hitzak izan behar dira eskertzeko Jaurlaritzari gonbitea luzatzea eta beste alde batetik ere zuen agendan, Jaurlaritzaren agendan, inklusioaren sustapena ere izatea. Ze azken finean, inklusioa denon lana da, denon bete beharra da, eta erakunde guztiek hor egiten baldin badugu lan horren alde, errezagoa izango da etekinak lortzea eta azken finean emaitza onak lortzea. Alkateak aipatu duen moduan, gure hiria eta gure lurraldea, edo gure lurraldeen ezaugarritariko bat da jasangarritasuna, eta behin hori esan da, nik azpimarratu nahiko nuke, jasangarritasun hori lantzen dugula hiru arlotik, ez? Evidentemente por el ámbito de la... Alde batetik, noski, ingurumena hartzen dugu kontuan, baita ekonomia ere, baina baita gizarte arloa ere. Eta funtsezkoa da hiru ardatz horiek izatea, benetan jasangarriak izango diren lurraldeak sortzeko. Foru Aldundia lan handia egiten ari da, hain zuzen ere, inklusio edo gizarte inklusio programak sortzeko. Eta, oraingoan, legealdi honetan, arlo berri bat sortu dugu, hain zuzen ere, inklusio politikak garatzeko, eta baita indarkeria matxistaren aurkako planak ere sortzeko, baliabide berriak ditugu, hain zuzen ere, udalak egindako esfortzu horri lagun egiteko, urte asko daramatzelako honetan lanean,
eta zerbitzuen sarea ere areagotuko dugu gizarteratzea hobetzeko edo areagotzeko, batez ere egoera prekarioan dauden pertsona horientzat edo gizarte bazterketa egoeran dauden horientzat. Eta Caritasen Foessa txostenean ere ezaugarri batzuk aipatzen dira, guk beti uste izan dugu, inklusioa edo bazterketa ez dela norbanakoaren kontu bat, ez da pertsonala, fenomeno hau ez da egoera individualen ondorioa, kontuan izan behar dugu, gizarte faktore batzuk daudela, eta horiek eragina dutela bazterketa prozesuetan, izan ere, pertsona asko daude egoera honetan, eta ezin diegu errua edo erantzukizuna bota pertsona horiei. Kontua ez da pertsona bakoitzak duen jokabidea, eta erantzukizuna esan bezala ez da haiena, ezin diegu esan haiek egin behar dutela aurre egoera honi. Eta egoera horretan egonez gero ezin diegu errua bota. Esan bezala, gizarte faktore bada, gizarte fenomeno bada, eta kontuan izan behar dugu eragile guztion papera edo zeregina. Hemen zaudeten ona, erakunde ona, eta beste hain zuzen ere, elkarrekin, egoera prekario horretan, dauden pertsonekin lan egin behar dugu gizarteratzea lortzeko. Eta guztiok aukera berdintasunean egoteko. Aldi berean beste alderdi bat aipatu nahiko nuke. Oso garrantzitsua da, eta esan bezala txosten horretan aipatzen da. Zerikusia du lotura falta horrekin, izan ere oso garrantzitsua da komunitatea izatea. Soziologiako aitako batek esaten zuen, komunitatean pertsonen harremanak sentimenduetan oinarritu behar direla, eta oso garrantzitsua da sentimendu horiek ere gizarremanen oinarrian egotea. Izan ere, loturak dituen gizarteat txostenak esan bezala, errezagoa izango du gizarteratzea areagotzea, eta ez hain erreza izango loturarik gabeko gizarte batean. Beraz, ezin dugu ahaztu alderdi sozial edo gizarte alderdi hori. Eta amaitzeko, aipatu nahiko nuke, inklusioak edo bazterketak hainbat alderdi dituela, duela hilabete batzuk ikerketa bat aurkeztu zen, eta esaten zen bazterketa ez dela arrazoi baten ondorio, arrazoi asko daude, multidimentsionala da, eta esango nuke desberdintasuna sortzen duten bi ardatz nagusi daudela. Alde batetik etxe bizitza eta bigarrenik enplegua. Beraz, kontuan izan da, bi ardatz hauek egiturazkoak direla, baina noski beste dimentsio gehiago ere badagoela, kontuan izan behar dugu, erantzunak ere arlo askotako izan behar duela, eta ezin dela arlo bati egotzi. Eta gizarte zerbitzuetatik hemen erreibindikazio bat egiten da. Ezin da dena Euskadiko gizarte zerbitzuen esku utzi, egia da, pertsona batzuk prekariotasun egoeran daudela edo bazterketa egoeran daudela. Hau lan partekatua da, enpleguarekin, enplegu sailarekin, baita etxe bizitzarekin ere, osasunarekin eta orokorrean beste hainbat dimentsiorekin. Izan ere dimentsio horiek eragina dute bazterketa prozesu horietan. Beraz, Foru Aldunditik mezu hau egin nahi nuke. Eskerrik asko Eusko Jaurlaritzari, eskerrik asko gaurkoan parte hartzen ari zareten eragileei, gaurkoan eta egunero ari zaretelako lan egiten, Euskadin, Araban eta Gasteizen. Eta beste azken mezu bat, Foru Aldunditik lanean jarraituko dugu, prozesu horietan zuei lagun egiteko, inklusioa edatzeko, eta deialdi bat egineko nuke, esateko hau guztion lana dela. Eskerrik asko Urtaran jauna eta tal instituzionala izteko, Alfonso Gurpegi enplegu eta inklusio sailburuordeari esango diogu estenatokira igotzeko. Alkateak instituzioen arteko elkarlana aipatzen zuen, Foru Diputatuak zaurgarritasun eta bazterkeria egoera horietatik ateratzeko hainbat erronka aipatu ditu. Alfonso Gurpegi sailburuordeak ere gaiari buruz badaki zerbait eta Es que el camino es difícil hasta aquí, ¿eh? Bidea zaila dela. Alkate Andrea, Foru Diputatua, erakundeak, egun on guztioi, eta eskerrik asko gaurkoan guri lagun egiteagatik. Lehenik eta behin, esan behar dut,
Mikel Torresek ezin izan duela etorri, hemen egon nahi zuen, baina parlamentuan kontrol sesioa du eta ezin izan du etorri. Baina goizean zehar etorriko da. Esan bezala, Euskadiko inklusiorako 6. jardunaldia egingo dugu gaurkoan, eta espazio hau topaketarako gune berezia da, hain zuzen ere inklusioari lotutako erronkei aurre egiteko. Gizarte politiketako foru diputatuak esan bezala, guztion lana da, sistema askorena eta erakunde askorena. Gune hau topaketarako gunea da, noski, administrazio publikoen artean, profesionalen artean, eta gai honetan adituak diren pertsonen artean. Izan ere, guztiok argi dugu, inklusio politikak garrantzitsuak direla, eta gogoeta eskatzen dutela, baita lankidetza eta konpromiso publiko jasangarria ere. Hain zuzen ere, dialogorako edo elkarrizketarako gunea da, eta oso aberasgarria da, politika integralagoak eta efikazagoak edo eraginkorragoak lortzeko, Euskadi jasangarriago bihurtzeko. Ekonomia lan eta enplegu sailean, egunero edo urtero ikusi ditugu gogoetak, kezkak eta proposamenak. Eta pixkanaka gure politiken baitan sartu ditugu. 2021 egin genuen inklusiorako lehen jardunaldia. Eta hor diru sarreren bermea aipatu genuen, eta hain zuzen ere 2022an argitaratutako legean ere txertatu genuen. Gogoeta asko txertatu genituen. 2022an pobreziaren aurkako tresna berriak aztertu genituen, eta pixkanaka sartzen ari gara elementu horiek gure politiketan. Adibidez, inklusio mailak. 2023an inklusio politiken berrikuntza landu genuen eta proiektu esperimental batzuk jarri genituen martxan. 2024an instituzionalizazioa landu genuen, inklusio politikak landu ahal izateko, eta ebaluazio organo bat ere sortu genuen gai hauek ebaluatzeko. 2025an inklusio politiken konplexutasuna landu genuen, eta oraingoan lurraldea landuko dugu. Landuko dugu zer egin dezaketen politika publikoek, edo hirigintzakoek, etxebizitzakoek, garraiokoek, eta ikusteko zer eragin duten, hain zuzen ere, gizarte kohesioan eta pertsonen bizitzan dauden aukeretan. Ikus dezakezuenez, ekonomia lan eta enplegu sailetik oso garrantzitsuak iruditzen zaizkigu jardunaldi hauek, eta iruditzen zaigu gogoetarako une egokia direla. Foru diputatuak esandako ikuspegi hori jarraituz, ikusiko dugu zer aliantza, zer politika diren beharrezkoak bizikidetasun hori sustatzeko, zerbitzu publikoetarako sarbidea bermatzeko, eta gure lurraldeak, gure hiriak, baliagarriak izatea pertsona guztiek parte hartu ahal izateko eta haien bizitza proiektuak garatu ahal izateko, batez ere pertsona zaurgarrien kasuan. Izenburuak esan bezala, lurralde inklusiboak eraikitzeko politikei buruz hitz egingo dugu. Ez dugu soilik sektore ikuspegia landuko. Izan ere, pentsatzeko modu bat landuko dugu, zeharkako ikuspegi bat, eta ikuspegi hori hain zuzen ere beti egon izan da ekonomia lan eta enplegu sailean. Eta hori guk landutako legeetan islatu da. Adibidez, enplegu legea, baita Euskadiko enplegu estrategia eta zerbitzu publikoen organizazio berrian, ere beste hainbesteren artean. Eta gaurko programak desira hori argi uzten du. Hiri espazioei buruzko lehen saio bat izango dugu, eta ondoren hiri ereduak, lurralde estrategia eta etxebizitza landuko ditugu, baita jarduera ekonomikoa eta tokiko garapena ere. Lurralde jasangarri bat sortzeko, ez du esan nahi desberdintasuna erabat ezabatu behar dugunik. Baizik eta arazorik sortzen ez duten desberdintasunak izan behar direla. Hau dela, ez dela jatorriagatik, adinagatik edo beste hainbestegatik diskriminaziorik sortu. Benetako aukerak sortu behar dira, pertsona guztiek aukera izateko bizi proiektua garatzeko. Horregatik, lurralde inklusibo batek lidergo publikoa behar du, eskubideak onartzea edo aitortzea behar du, eta sistemen arteko kooperazioa behar du. Lurralde inklusibo batean,
desberdintasunak hartatzen dira, baina gune politiko eta soziala da. Bere baliabideak antolatzen ditu eta bere lehentasunak argi ezartzen ditu. Inor ez dadin atzean geratu. Eta gaurkoan horretarako gako batzuk emango ditugu. Argi dago, gertaera hauek tokiko dimentsioa dutela, horregatik garrantzitsua da lurraldean lankidetza lotura horiek sustatzea. Enplegu legean, izan ere, Euskadiko hainbat udalerrekin lantzen ari garen lege horretan, diagnostikorako eta plangintzarako neurri batzuk ezartzen dira. Eta gaurkoan aukera izango dugu, lehen eskutik, plan horiek garatu dituzten pertsona batzuen esperientzia ezagutzeko, eta ikusi ahal izango dugu nola txertatu dezakegun sistemen arteko lankidetza bazterketari aurre egiteko. Aldi berean, gaurko saioa aprobetxatu nahi dugu, tokiko mailan edo gizarte erakundeetan eta abar lan egiten duzuen pertsona horiei aitortza egiteko. Hain zuzen ere, zuei esker posible da Euskadi jasangarriagoa bihurtzea. Zuek lortzen duzue jendeak politika publikoetarako sarbidea izatea eta benetako aukerak sortzen dituzue. Esan bezala, gaurkoan Gasteizen gaude, oso hiri atsegina da, baita Araba ere. Eta pentsatzeko eta hiri plangintza garatzeko oso modu egokia duten. Eta hori esker gizarte kohesioa lortzen dugu. Uste dugu gaurko saioa interesgarria izango dela eta beharrezkoa dela akademiaren munduko, praktika profesionaleko eta politikaren munduko pertsonen lana uztartzeko. Izan ere, lan hau oso konplexua da, erantzunak ere konplexuak dira eta inklusioaren aldeko lan egin behar da. Badakigu konplexutasuna ez datorrela bat gaur egungo egoerarekin. Izan ere, erantzun sinplea izaten da arazo konplexuei ematen zaiena. Baina horregatik ezagutza hori baliatuta, erabaki politikoak baliatuta lanean jarraituko dugu Euskadiren alde eta gizarte kohesioa sortzen jarraituko dugu. Aniztasuna ez da egin mehatxua izan, baizik eta aberastasuna. Bizikidetzako politikak behar ditu, berdintasunekoak eta diskriminaziorik gabekoak. Beraz, Euskadin gure bizikidetasuna sustatu nahi dugu, baita gure demokrazia eta gure etorkizuna ere. Eskerrik asko.